Ekobidruk aurkeztuta, beira birtziklatzeko katea. Gizakiak duela hainbat mila urtetikona, beira erabili du elikagaiak eta edariak edukitzeko eta kontserbatzeko ontziak egiteko. Lehengai hauek erabiltzen dira fabrikazio prozesuan. Ondarra, soda eta kareharria. Begira ezazu zure inguruan. Hor dituzu goizero txigorkietan zabaltzen dugun marmeladaren potoa. Okasio berezi horiek ospatzeko irekitzen dugun botila edo erabiltzen ditugun flasko guztiak. Behin ontziok erabili ditugunean, oso garrantzitsua da zuk birtzikletzen laguntzea. Beira ez baita zaborra. 11 bizitza izan ditzake beraz. Zu gabe, prozesuak ez du funtzionatzen. Oso erraza da, beirazko ontziak zure etxetik gertuen dagoen edukiontzi berdean, iglu baten itxurakoan, sartu behar dituzu. Gogoan izan ez duzula plater, edalontzi, kikara, portzelana, tapoi edo koparik sartu behar. Beirazko ontzi berrien fabrikazioa kaltetzen dute eta. Iglu betetakoan, kamioi batek bildu eta ustuko du. Ostean, beirazko ontzi horiek guztiak tratamendu instalaziora eramango ditu. Instalazio horretara iristean, lehenik ontzi horiei guztie izan ditzaketen ondarrak kentzen zaizkie. Plastikoak, metalezko estalkiak, tapoiak edo norbaitek utzi duen beste edozer ondar. Ondoren, birrindu eta kaltzin bihurtzen dute. Hots, beira garbi eta birrindua, ontzi fabrikara eramaten dena. Labe handi batzuetan, kaltzin hori desegingo dugu jatorrizkoen kalitate eta ezaugarri bereko beste ontzi batzuk sortzeko. Gogoan izan, beirak 11 bizitza dituela eta oso osorik birzikla daitekela mugarik gabe. Ezaugarri guztiak atxikita. Orduan, ontziratzeko enpresetara eramango ditugu gure ontzi, flasko eta botila berri guztiak, eta horietan hainbat produktuz beteko dituzte. Marmelada, zukuak, ardoa, sagardoa, kaba edo garagardoa. Ondoren saltokietan banatuko dituzte, eta zuk edo zure familiak berriro erosi ahal izango dituzue ontziok. Zu garrantzitsua zara, eta keinu txiki baten bidez, planetari eta ingurumenari alaiago egoten lagun diezaiekezu. Beira birziklatzeko katea zugan hasten da. Gogora ezazu, beira ez dela zaborra. Bereiz ezazu gainerako hondakinetatik, ondoren dagokion edukiontzira eramateko, eta parteka itzazu beiraren birziklatzeari buruzko ezagutzak gainontzekoekin. Guztiok irabaziko dugu. Ekobidrio, irabazi asmorik gabeko elkartea.